Iso! Eta gauan guziri ongiturri iso emankizunera, sasoin berri eta labur bat hasten dugu egun zuten gaituzue edo radio kulturan edo kanal duden hor ditugu kamera batzuk ere. Ikusten aldituzuenak Facebooken urte bat lehenago etzintuzten seguraski ezagutzen, mera gaur egun seguraski baietz. Gurekin ditugu radio kulturaren studioetan Diabolo Kiwi, Julen Etxeberri eta Leire Iribarren. Gauan, untxa? Untxa ziste? Bai, zure. Bai, misker. Bo, egia erran lehen aldia da filmatuak garela, iso emankizunean, piskat berria da guretzat ere, laseiki hasiko gira. Eta justuki gurekin lehen aldikotz, badugu, Xermin, kamlo? Egun guzi ere. Untxa zira? Bai, zuek ere? Bai, kronika bat ziginen diguzu? Bai, eta ederren uste. Zer izango da gaia, aipatzen diguzu, pixka bat, justu teaser bat egiteko? Tizerra da Diabolo Kiwi. Litatezkoa. Josu, zoretik? Ebe netzat ere, Diabolo Kiwi izanen da gai nagusia eta albezain bat gaiztakeri eganen ditugu. Zer erran gehiago, Facebooken garela ere, eta Josu ordena begiratzen du Facebook gutxi gora bera 3 minuturo ikusteko mezu bat edo war bat utzi duzuen, ordan ez du da, eta zoazte hori entzutera, ikustera, ara, simpliki? Iso! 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 Iso emankizuna entzuten duzue Diabolo Kiwi taldearekin gira, has gaitezen gure jokoan, gure... Jokoa da? Hasten gira. Lehenik asko gira zuen musika ebilbidarekin, bakotxa, eta asko gira zurekin juren, janik entzun genuen turiz zinearik New House-ekin, baina aipatuko dugu berriz, baterian bakrik uste dut Diabolo Kiwin. Bai, eta hautsa pixka bat ere. Hautsa pixka bat ere, nola hasi zinen musikazu? Ebe bateria hasi nuen Donibane Garaziko musika eskolan. Hara, simpleki. Eta ez dut gelditu geroztik. New House aipatzen nuen ostian, entzungo dugu pixka bat, New House? New House taldearen kantua zen, kantu horren izena zer da? Tik-tak-tik. Tik-tak-tik. Oh, zizen polita. Denbora pasatzen da, tik-tak, tik-tak. Ez ditut nik idatzi hitzak, Nork idatzi ditu hitzak? Idatzi ditu. Berbantzun duzuen euski esetz. Aiande justu hor da ere filmatzen ari, kanaluderen baitan ari baita. Leire, zora litik, musika aspalitik, era asizera uste dut? Bai. Nola asizera? Bai. Asi nintzen lehenik kontrabasuarekin, kontserbatorioan, bai honan. Kontrabasua doz gira da handiena. Bai, biziki handiaz, bai. Ara, ez nien luzaz egin hori, gero gitarran hasi nintzen musika eskolan ere garazin, eta pianoan ere, mementoan, gero pianoa utzi, gitarra segitu nuen, kontserbatorioan sartu nintzen. Zmatezen hori, lau muskatresna momentuko? Iru? Bai. Sartu nintzen kontserbatorioan, eta solfeja ere kontserbatorioan dena segitu nuenan. Justu pausa bat ingo dugu, pausa bat. Zerbait atseman dut, biziki reski atsematen duguna. Bakizu zaren ez da ipatu Josu. Maite dut esaldiako lasten direlari, atseman dut zerbait. Atseman dut zerbait dut zuen Leire, bakizu zaren. Bakizu ez. Ikusiko dugu hori bere ala, nahiko gaztea zinen, hori entzun dugu Leireari da jotzen gitarran.
Xuzu ez muñoa zen. Zadin zenuen hor? Ez dakit. Gutxi gora bera. Sortzi, ama. Sortzi? Ez dakit. Ama, jaja. Eta No, gehiago ez dakit. Ama inguruen Zira ustez. bat horreit? Ostut irabazi zenuela gainera hor lehiaketa. Eta lehena zen? Ez lehena, baina ez azkena? Ze irabazten nuela? Etzen azkena. Egizu pixka bat, zure tupuma egizu. Horrela biteko, Diabolokiwien tupuma. Bon, haipatuko dugu Diabolokiwi, eta zure gana eturiko nahiz julen, nola sortu da Diabolokiwi taldea? Ebe, astapena okantzuen, nola zen, Festigaga izan zen bigarren edizioa uste dut, Garaziko Gaztetxeak antolatzen zuen festivala. Eta horren karietat, sortu ginen taldea Aliandeetanik eta Xabik, guai ez dena gehiago taldean. Eman ginen lehen kontzertua, beraz hori zen 2006ko maiatzean, uste dut, edo ekainean. 3 urte erdoan? Dela 3 urte, bai. Eta gero beraz uda pasatu zen, eta okan ginen proposamen bat abenduan aritzeko. Eta hor Xabik ezin zuen joan maitzen italiarat. Eta beraz, erabaki ginen Aliandetanik egitea bakarrik. Binaka? Bai. Eta jande gitarran? Basuan. Basuan? Bai. Nua uzu moduan azkenan? Bai, baina estiloa etzen bate hori da. Eta ara, eman ginen kontzertu hori gehi beste bat bai honan, zizpan. Eta gero utzi ginoen, eta hor hasi ginen nua uzekin. Gana edu, azkenan Diabolokiwiren formatu horrek duela zuela gogo eman? Ez, zenta ideia deia baginen lehenagotik. Beraz, hainen segitzekotan asgiten komposatzen beste kantu batzu, beste registro batean, eta hola. Geroztik, berriz hasi zizte noiz dola urte bat, zoko zerbait? Dola urte bat eginen du apirilean, bai istante urte bat. Be musikatxilaldiko kantua egin zuten Alian eta Xabik, beraz. Eta... Kusten zaitugu, bakizu, Xermin. Biziko usakan du, biziko usakan oskatu dut, ez da erretxoan egiten. Jasker. Eta ara, beraz, xaria zenez atabalen kontzertu bat emaitea, behiz ere Xabietzen hor. Behiz ere? Eta... Ne bauzu mezu bat pasatu Xabiri, ez, beti goitatzen dugu. Beti gure bihotzetan. Ez da ara, deitu ginituen Leire eta Amaiur, eta zendako ez hor behiz hastea Diabolokiwi. Eta ara, untsa pastu zen, eta geroztik ez gira gelditu. Jakinen nuke nondik duden izen hori, Diabolokiwi? Galdera ona. Zekizorez? Horretzen iz aiandek jantzautalaik, nuntzen eta dena, baina... Eta nola erantzien? Jantzen Diabolokiwi. Janen bai! Mango du kantu bat pixka bat gerosago, baina hola dituko dugu aiande, zeketxuan onden dituko dugu, eta dituko dugu zuzenean errango digu kantu demoran zer den nondik eluden, eta gero aipatuko digu zuela. Aianden zuten bagaituzu, noski. Leire, sartu zira taldean, eta biziki fite, edo Nikolan zuten dut, kantari nagusia bilakatu zira. Pentsatua zen, hola aurkeztu zuten zure postua edo torri da gerosago? Ze hor, entzuen bi kantuetan, nagusia zira. Bai, xor. Nola egin zen hori? Astapenean zen lehenik konzentratu ginen ustez kantu hortan, gutaineko bat manentzat, berziren klavierak eta... Bai, hori da. Eta hor aiande zen alere kantari nagusia, kantu hortan. Baina gero hasi ginela komposatzen, bai. Argi ginen, zuk zinela kantatuko. Egia, jaski naturalki ginen. Bai. Galetu gabe zuzitzen. Bai. Pentsatzen ginen ere galde egiten. Denek kantatzen dugu. Bai. Zuk gehiago. Denak kantariak gira. Nondik elu da funk pasta hori? Ze gure inguruan ez da funk hainitz, pixka bat, baina nondik elu zaizue estilo hori egitea? Dira guk entzuten ditugun gauzak, ustez... Hola, gure influenzia ezberdinak, nik adibidez hor egiten dut jazz formakuntza batean ere, eta beraz entzuten ditut hainitz
zakit, musika ezberdin, denetarik pasatzen gira, zinez biziki. Eta egia da, hori aski aman komunean egin nuela, gustu hori, bai alere hola. Elkartu ditugu alare gustuak, astapenean ez ginen urtsaz denak funksaleak edo hola, baina gero hasi gira zinez entzuten partekatzen bideoak, bai hori zen, bai. Entzungu dugu lehen kantu bat, 10 minuta hor garela, deitzen da Akerrapeko Lajera. Mozmeneiz oker, hori da. Eta aipatuko dugu ondotik. Diabolokiwi, Akerrapeko Lajera. Aukera mugitzeta alferan eskatxaren akabera ezin asez plazera jostatzeko aiera politeziaz gainera egintzautan esaera Akerrapeko Lajera deitzen da kantu hori, Diabolokiwi taldearekin gira. Mea culpa egin behar ditut. Lehenik errandut lehede irri barren, hori errandut? Idi barren, bakatu iri barne, bakatu, noski. Eta bigarren mea culpa, Julen, zorionak?
Esker. Bai, zorionak. Zorionak. Zorionak, Julen! Esker. Ah, da ere. Bai. Ok, segituko dugu gure elkrezketa eta hor pixka bat xerosago izango gira. Lehen kontzertua, launaka, noizen? Maiatzaren 19an. Oh, tintzira. Zer zen egun hortan, leire zabate horreit. Ibiakoitza zen. Ebe zer zen eta balen? Bai? Bai, voilà, bai. Ados. Konzertua, bai. Ah, edo lehena, ze. Zakit, launaka. Launaka, bai, hori zen, bai. Ertan dugu, piskat, hori esker sortu dela? Ze humila den. Bai, esker, larrean behar nuen, ez du lork eraten. Ertan dugu, piskat, hori esker sortu dela, berri sortu dela dialogu? Ziek ezan? Josu? Isori esker, edo isoren ekarpentikidiki batekin behar ba sortu da. Humiltasun biskat atxikitzeko. Adas, Etzen hila, gero. esker Josu beti errezatean ere. Kontzientzia. Bai, nire kuntzatzea. Deabrua eta Zeiteko. angerua betan. Erdoan gain du dola mar bat zilabete zela, geroztik eduritzen zait nahiko fama duzuela, Tolosan haitu zizte, badoken hilabeteko hirugarren kanturik entzunena, YouTubeen 1400 aldiz ikusia izan da zuen kantua, eta gazte batzuek dantza koreografia bat egin dute ere, zuen kantuaren gainean. Hori ongi zen, Bai, Joitzen gira. Zer da zuen sekretua? Leire? Nola ez hainbeste ari zizte eta zer da zuen ustez zuen fama hori nolitzen zuen? Zer da zuen? Gero sekretu bat da, behar Magia da, ez da esplikatzen ala. Ba, zerbait, ez? Badugu ingrediente sekretu bat, baina ez dugu eganen. Zer den? Ikusko dugu hori... Poliziak entzuten. Esklusiboki kantu bat atseman dut Diaboloki Uirena, neork ez duena inoiz entzun, dobizki gutik entzun dutena, bai aiande ikusten dut zure burua, eta hori entzun dugu. Joiten zizte hortaz? Bai. Untsa Julen? Ediz bat ne, Zer da hori? Bateria entzun teklatuan, Abai? Zen promo bat? Promo bat zizpa gaztetxeko zitsentzat? Diaboloki Uirean irugarren kontzertuaren zat. Hori, binaka zinezten? Ez, binaka ginen. Binaka zinezten. Zeraitik hori induzue, horiek zuten galetu, duzuek duzue areat? Galegin aianderi. Deitu beharko dugu aiande azkenean, momentu batez. Arretu aiande, zuten baituzu, toi etorri... Hor nun behit. Hor nun bahit, zuetzu bergoi minuta tortzeko agur baten ebaitera. Segituko dugu, iratiko aretoan haitu zizte ere saskaren 50 urtentzat, Willis Drummond berritxarrak eta Siberutekin. Nola bizi izan duzue, baziren zakitzen bat daka pertsona zuen aintzinean. Milaka ere, ez? Milaka, zakit, Milaka. Momentu horretan zintzen hor, terran milaka ziren. Bai. Ados, Josu. Nola bizi izan duzu hori, talde gutxik indute gure inguruan hori, horako gauza bat? Eski, Ezin txinetxea, bai. Zinez, bikain pasa dugu, Ni hasteko nizu hartzen, ono. Ez, Haibeste, elzen tira esan agina eta kusten duzu jendez betea ez dakit. Mementuan berean huartu zizte, hola, bazela inbeste jende eta bai, gauza potolo bat zela. Hala ere, bai, ikusten zen jendea urjun arte hor zela, bete-betea ikusten ginen txala, gero argiekin eta ez da inbeste ikusten eta... Razkitan iduridu ere jendea mugitzen zelaten, Gainetik hasteko etzen zilorik ikusten, bazen etzen berritxarrak emezela nun denak olatuak ziren, baina... Bai, betea zen alere... Etzen zilorik, Bai. Nik badut beti bauzulai kontzertu bat programatu, ikusten duzu zure buruan apepres nola izanen den, ikusten izen zela, zagit. 10 pelatuak ziren eta besteak gentzilela ameriketako. Bai. Eta bazkenean... Gauza bat, alako gauza bat zitek gauza bat alatzen dut, taldean, beste mail batera pasatu ziztela eduri zaizue, eta orduan berbat badila kontsekuentziak hortan, ez hori no? Plano gehiago. Galdeginak gira gehiago, bai. Hori xeuk. Hor gainera baziren egoaldeko hainitz eta hori ere zinez bikaina da, egoaldean okaiteko
datak, eta be hori segur da, hor, ukan ditugu hainitz galde, kontzertu hori eta gero, eskiak Uste batez, egun guziz. Bai. Kantuan sortzeko metodo bat baduzue, justuki aipatzen genituen influenziak ostion, joten zite hortik, edo eta gainera gehienak bizpairu musikatresna egiten dituzue, berdin besten instrumentuetan sartzen ziste, edo nola basten da? Ez dugu atseman metodoa, ustez, no? Ez gu bate metodo zehatzik. Kantu bat deia ginda egun batez hola fin izen, eta Bai. gero pastugu egun bat deus atseman gabe. Hasten gira batzutan basu, aiandek basu gauzat proposatzen du, edo Julenek beste gauza bat, zakit bakotxa heldu da gauza batekin, eta hortik hasten gira sortzen, eta batzutan bizikuntza martxana, batzutan zaila da, bai, batzutan ez da heldu, eta ez delaik heldu, ez da sobera bat aietu behar. Ez da egin ditugunak ere ez ditugu parrasta bat elgarrekin komposatu ditugunak. Justuka ipatzen zenuen aiande heldu zera basorekin, egia da funkean badala groove gauza hori animalko izan behar da, hortik hasten zizte gehienetan, basoak hartzen du garrantzi bat beste estiloetan ez duena, aldi horretan? Ustez bai. Bai, nusez ere, argiki. Gero ez gira beti basu lineantik hasten, batzutan hitzetatik edo hasiko gira, ez du... Megia da, basua biziki importantea dela, bai. Segur. Hogeita 2 minuta hor garela, gure bigarren pausa eginen dugu, lehen aldiko atzentunen baitugu, kronika bat, Xermin Kamlonek egina, eta asgaite zen bera? Gauan, Xermin! Gauan, berriz guzieri eta mil esker hitza emanik. Plazerarekin. Ez duen merezi, ikusiko duzien. Beraz, ulektu gezuen bezala, ez dut morainitzukan kronika horren prestatzeko, baina alere, isilik egon bainaiz orain arte, aterako ditut diapoloki buiren, ene ustez sekretu haundien. Eta baitut bizpairu teoria batez ere izenaren inguruan, bai estatuko dutena, edo ez. Orduan, has gaitezen barkatu importanteenetatik. Beraz, izan dituzue bi kontzertu aipagarri, Isofest, Mil esker. Eta bigarrena, miarritzen, Seaskaren 50 urteentzat, geroztik omen zuen Messenger erantzun gailua saturatua izan da, Matin Perezena bezala bere hileak moztu zituelarik. Hara. Joan gaitezen pixkat taldearen analizatzera ikusteko pixkat. Nik ez dut analisi bat eginen, usten dut hori egiazko kazetarientzat. Ino dut gauza bat, hori gaten duela Josu begiratuz, Bai, hori da. Gainera, ironikoa da, beraz gaizkertzen. Ez da bat ironikoa da, emaiten dizut. Bai, botaloriak. Bai, ara. Beraz, laukoteak, norko satzen du laukote hori. Beraz, Leire, ahots eta teklatuan. Grazia pixkatek hartzen duena talde honi, testosteronaz jana den talde honi. Amaiur Eper, antzerkian bezain gitarran zorrotza den tipoa. Eta, berba, basea, janen nuke, Etxeberri anaiak. Bada, Julen Etxeberri, EH-eko Benjamin Betona. Baso ez du oraindik, eta deia euskal kulturak proposatzen dituen jarduera guzietan azkarra da. Bertsoan, antzerkian, musikan, ederra da, gixakoa da, bere urte betetzea da, ez da gidiago zerran betudan. Nik badut, alere, hortan, sekretu tipi bat ejaren dudana, uste dut, jakin dut omen, diabolokibik egiten duela pausa tipi bat, basoa pasatzen duelako. Baina ez guri otoi, badakigu bizik euntza famagatik drogan erori zirela. Eta ez nuzula gehiago asumitu kontzerturik. Eta bukatzeko aiande, lidera. Lider bat behar dela duela dio, ez dut bukatuko esaldi hori. Eta ez dudana orkestu behar, zenta Radio Kultura eta Kanal Dudek egindako emankizun batean, berak ekartzen baitu entzulegoaren erdia, eta Josuk agian bestea, eta nik enek kronikarekin agian murriztuko dut hori erdiz. Musika ipatzeko, bai, funka ekarri duzie unat, eta nustez bete duzie huts bat, eta untsa egin duzie, pixkat roka, metala eta ska hegemonikoak ziren mugimendu horietan lekutio bat egin duzie eta untsa. Hori zen parte serioz bakarra, beraz balia ezazue.
Itzen aldetik, ibili naiz pixkat akelapeko, larre, urepeleko hartzaina nonago kantu horren analizatzen, ez gutxiz, eta ikusi duzien bezala ez dut hainitz lan egin, baina zer da kantu hori, pixkat Txano Gorritxuren remake bat LSD-pean edo, ez dut sobra ulektu, baina omen martxatzen da, eta gore esmenak horregatik. Eta iristen gira orain, ne ustez kronikaren pundu, kronikaren, gauzaren pundu degenetara. Gailurgera da izena. Nik izenaren inguruan baut teoria bat. Asi naiz pixkat analizatzen, diabolo kiwi, zer da hitz komposatu bat, astapenean diabolo, joko hori hor bimakilekin, ez zaituzet txobera ikusten, zirkoan, italieraz gero diabolo da deabrua, berba hortik gehiago tiratu dut, baina ez kiwi fruitua, gure euskaldean kiwi hitzak badu egan nahi ez berdina, batez ere fisten ferriuzen gatik, ez dudana hemen garatuko, eta azkenean, ene ustez Diabolo Kiwik, Diabolo Kiwi izena biziki esanguratsua dela, zentzu batean nun erraiten duen edo taldearen jatorriaren sekretua dela. Diabolo Kiwia edari bat da, orain edaria, taldea deia famatuago da edaria baino, baina Diabolo Kiwi edari hori nun atxemaiten da. Xinan, baina batez ere suriketenean, garazin den suriketenean, Josutanek. Bai. Gehiegi frekuentatu dugu, nostatu horretan, agian. Eta basoak handugu aret. Eta ene ustez hori da aiande jaren diguzu geroago. Eta hortan bego ene kronika, mil esker guzierin, agian hobenuen iso egonik. Xermin kalmoan zuten geroan lehenaldikotz. Iso emankizunean. Iso Aian dentzuten genuen hor, eta justuki aipatu zu Diabolo Kiwi izena, uste dut Aianderen mezu batukan dugula, zer da orduan ofizialki erantzuna, Julen, bakizu? Ez nakien txuriketeina mazela, baina garaian, etzen kalaka, ez dakit kalaka mazenaz, baina xilintxa ustatua mazen. Diabolo Kiwi mazen? Eta Luiseñan bada ere. Luiseñan, pentsatu behar nuen Luiseñari. Domaia. Ez dugu aipatu Akerrapeko lajera kantuaren egan nahia? Bada egan nahi bat? Seguruski baietz? Ez duzu kantatzen. Ez ditu nik idatzi hitzak, Ama jurek ditu idatzi hitzak. Bai, egan nahi bat badu, bai, xeur. Gero, ezakite... Ni pentsatzen nuen zela Euskal Laborantzaren gambararen bestaren zati noa edo dauzte batez. Bat ere. Bai, bada historia bat, bai. Ez duzu aipatu nahi? Bai, aipatzen aldugu. Aipatu horretarko gira. Da, ejan duzuna, pixkat, ez dakit nok dina. Txano Gorritxuren rimeik hori, bai, pixkat hori da irudia, da neska bat, pixkat eskapatzen dena, hola, deabrukeria guzio horietaik, eta... Hala, ez dira hitz biziki alaiak egin, ontsa irakurtzen ditugularik ez da bate historio alai bat. Bukaeran garaile ateratzen den, baina. Bai. Eta... Amatxia ez, Amatxia ez dakigun. Itzak idaziak izan dira kantua entzin, musika entzin, edo handutik? Bai, aintzin. Aintzin, eta egan nahi du musika induzuela itzekiko? Bai. Zen, bukaninen lehen bilkuran amaiurrek aurkeztu zauzkigun hitzak. Eta ondoko egepikan ejantzuen, eta badut gitar rifa bat ere. Eta hasten nahi jotzen. Ez da bortxaz hitzekin joaiteko. Entxatu ginen. Bataiatu ginen piskat. Me hitzetatik abiatu ginen, bai. Eta espresina da, orduan zerbait alaia egitea, hitz ez bortxaz alaien gainean? Dena den baginakien ez ginela zerbait tristea ginen muskan dela. Ez ginen autorik. Funka egiten zue, joka piskatekin, euskaraz, baitu zue, beste izenak, ez dira entzun zuten Euskal Herrian funk taldeak, baitu zue, beste olako taldeak maiteko, jendak maite balin badu. Aiande gauzak ufatzen ditu hondik, behiz ere. Zekit entzun duzuen? Zaskel, bai. Zaskel. Zaskel, egia, bai. Ez duten hitz ezautzen, izen ez zautzen duz, baina gero bate, ongi da? Bai, ongi da. Diska bat atera zuten jaz gainera, diska behi bat. Egia.
aktualitateari lotzeko urte bat berantago. Eta Euskal Herritik kanpo? Zuen influenzia edo funka maite dutena, edo diaboloki maite duten zat, zuen talde entzuten aldugu, piskatu juna gehioteko. Ni estilo hortan sartu nintzen, ez da bate konparakta bat iteko edo, ez narki pepilekin, ez da gitzautzen duzunez. Hala, horrek begiak irekia zi edo joketik atera piskat. Eta hortik, gero Wuspek dintzen, Luis Cole. Hori denak, Hala. koa. Hori dira, basak dira... Me gero Talde egoiten dira, ala ere, txipitan entzundako, txipitan entzuten duzun musika egoiten da, ala ere, zure... Eta zaitik ez duzue funka egiten? Ze funk pop, funk rock, hori, naturalik edu da? Bai, Jotzen dugu, Bai, eta bai. ara, ez du... Edu dena. bai, zinez. Epe bat prestatzen duzue, bost kantu? Hori da, noiz aterako da? Zaletzen bat da? Gaiz? Hori ere sekretu Uda behian ezan dugu. Uda berrian, Bai. noiz da uda berria hogeita bat? Istante, Be- uda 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 berria. berrian gira? Uda berrian gira, hori da? Prest izan. Edo noiz da- Istante, edo noiz detatzen da, Bai. paf, bai. papatean. Behar batera da hor. Nola pasadak grabaketa hori? Dena etxean nindugu, pagolateian, hor lertzabalen. Ara, lehenik gitarrekin hasi gira, grabatu dugu gitarra, gero aiandek basua edo bozakit ze hor denetan, susen. Gitarra, basoa teklatua eta Bai, bateria eta gero hautsak. bukaeran hautsak. Bon, dena etxean, mixatu du aiandek eta dena etxetik ere. Beraz, bon, nola pasada untxa, ustez, Eta fite sustut, bai, eta aski lasai, fitein bai. dugu. Gero gure artean ginen, Bai, goxoki, ara. eta bon, etzen... Zen bate Bo, ba- presio hori denborarena eta dena... Bai, bai. Baginaki maginela denbora edo zerbait ez baina Mm. lortzen, ondoko egunean. Bai, ara, Ondoko behiziten eguneko alko utziko ginila, ginela, ba, ginila, demora, bai. Horretik erauki duzue zuek egitea eta ez teknikari bat dola deitzea edo zaitik. Txatu eginen, Bo, ala ere, Sosaren aldetik. Ba, xosa eta pentsatzen ginen, entxatzea ere, baginen, Mm. desafio bat, hola. Ukaiten alginin materiala Bai, ara. aski jeski, eta... Boa, jandek ere baditu base biziki honak hortan, eta... Voilà. Zenbat demora eman du boskantu horiek grabatzeko, gutxi gara bera? Grabatzeko edo mixatzeko? Bo, dena. Grabaketa egin ginen bi aste buruz musika, Bai. instrumentuak, eta hautsa beste aste buru bat edo bi, uste dut. Sei egunako zebait, nahiko fite Bai, azkenan. gutxiago ere, bai. Gutxiago ere. Nahiko bitxea da, astea gitarrarekin. Nolki... Ba ginten baseak deia Ja. prest, gehiago. Baseak zan izu? Ziren, zirribojo batzu edo metronomarekin Ah, ukaiteko ados. zerbait. Eta gero gainetik berriz jotzeko. Azken finean horiek dekalatuak ziren, beraz ez ziren bate fitak. Eta... Bai, gitarrarekin, ez dakit. Hola, torri da... Bai. Normalean ez da bateria, basua, Bateria, basua. batzutan betan gainera, eta handutik beste guztiak Bai. erritmikalen dago. Uste dut hola asko girela ondokoetan, ustez. Xingrago izan dut bat. Behar da, ez dakit. Ondoko diskentzat. Bos kantu, zaitik bos bakarrik, do zaitik hainbeste, zekit. Azteko, ikusiz ze fama duzuen eta jendeak entzun nahi duela. Bai, Bost kantu, kontzertuetara dut egitea. Horregatik? Eta bai. Ez bost kantuen ustez, ezakit formatu aski egokia da lehen ukaldi bat entzat. Banatzeko gero gola. Bai. Bo aski merke Bai. ginen dugu, bo... Eta gero hori da, sosaren aldetik, Bai. denboraren aldetik, bakotxak baituko gure gauzak, ezin ginen ere disko, amak kantuko disko bat atera, hola guk bak Bai, dena ok. eginez, zinez lan ikaragarria da. Deia hor jala ere, naiz eta epe laburgean grabatuta dena, gero bada sekulako lana Onduan mixean den eta guzia, dena. bai. Igortzea lehen bertxo bat, gero Mm. kaitea jandek egin den dena, igortzea, Bai, bai, gero bai, guk bai. jaiten dugu hori ez dut sobra maite, eta gero behiz, denbora fiteak itzen da, eta bon. Eta zuzenean, zenbat kantu jotzen dituzie zuzenean? Ez da hautaketa bat egin Hamar. duzie? Ez, baditugu
Bost elgarrekin konposatuak uste dut hori dela. Bost edo sei, gero bazen bat jotzen ginena Irunaka garaian. Bi bertxio eta musika txiloaldiakoa. Eta beste bat intzuten aliandek lagun batekin. Bost kantu horiek denak komposaketak dira? Doba bertxo bat edo bi bernan? Denak komposatu. Denak komposatu duzue. Hogeita bost minuta hor garela, bigarren kantu bat entzungo dugu. Etzidamu, deitzen da, ustut lehen aldia dela pasten dela nunbait. Bai. Eta hori ison, berriz ere. Arrotasun pixka bat. Arrotasun pixka bat. Eta hori entzun dugu berala, Diablo-Kiwi, Etzidamu. Bainan gogo gutxi, ola banabil aspaldi. Erraza unek eguzkipean, ideiak aldatuko dauzkit segidan. Musa bat freskoa, bizpairu dudarik ez da, bizirik onena hori da. Begiak iteki aizek hartu xar, tuita biara metatu gogoak ipitu, eginen dut etzidamu, ezin da egin untxa, naikeriarik ez bada, prokrastinazioa. Azkar egia da. Ba-ba-da-da-da-da, ba-ba-ba-da, ba-ba-da-da-da, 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 ba-ba-ba-da, ba-ba-da-da-da, ba-ba-da-da-da, ba-ba-da-da-da. Ba-ba-ba-da, ba-ba-da-ba-da-da, ba-ba-da-ba-da-ba-da, ba-ba-da-da-ba-da, ba-ba-ba-ba-da, ba-ba-da-ba-da-da, ba-ba-da-ba-da-ba-da, ba-ba-da-da-ba-da. Etzidamu, kokinkeri akfini. Etzidamu, heldua izaneniz. Etzidamu, kokinkeri akfini.
Diaboloiki uirekin gira iso emankizuna mil esker egitea. Espresera baitzen. Etzidamu deitzen da kantu hori, ongi lortu badut da pixka bat... Hori dela? Bai, hori da. hori da bai. Prokrastinazio bat. Aperitifari hore bat? Baz, bai? Bai. Bo, Bai. beti- Zakiten ikuri hortu dut, baina berdin zabat hori. Zuek erran. Be, pixkat hori prokrastinazioaren Bai, gauza hori, flema. Da, Bon. zerbait bizi duzuen gauza bat da egunero? Oh, Bai. Nahi zu aipatu? Arazo, bai, Bai. berri bat. Eta Arazo edo, bo. Dependi. Diabolo kiwiaren errezeta ematen diguzu otei? Oh, Oh, bam! bai. Badira bi errezeta. Zakien hori. Bada bat aski... Enfin, Aski. aski softa. Eta Eh, bestea pixkat. Bo, ez da Diabolo Kiwirena. Ez da Diabolo Kiwi hori. Eman biak ere entesatu nizni. Ere, bota. Bo, lehena, Diabolo Kiwi normala da limonada eta kiwia. Bai. Kiwi siropa. Kiwi siropa. Eta gero, bo, ez da Diabolo Kiwi deitzen, eta guk deitzen dugu fen kiwia. Yeah. Eta hori da Rikar kiwia eta jikaja. Bizki hona da. Bizki hona da, bai. Bai, entxatzen alduzie. Poliki. Poliki, Ostira gira, biak gainera larumata da ere, baduzu erdoan hiru egun, lau egun ere nahitzen entzat, entzatzeko Rikar kiwi. Eta Luixenian badaki zer den fen kiwi, beraz. Ere, publizitate egin du. Ez iztea olakoetan sustutu hartzen fama baduzia. Hor hartzen zira ez lortu zura. Talde haintzin sortua zen, edarien, Dena ustez. lortu hor. Bon, presiste hor zango da pixka bat debatea, eta mikroa irikzen dizuet ere Shermin eta Josu zuei. Bakigu eskolegian musika modak bat direla, denetan bezala. Azkena bost urteetan ska izan da, bereziki, metala pixka bat zenago. Eta zuek eluzizte, funk rock tele batekin, bauzue nahiko fama, biziki ongi ibiltzen da. Zer nahi du, skaren, nola duzu, Shermin, skaren... denapena, orotasuna, bukatua dela eta Euskal Herria beste zeit entzuteko prest dela. Zer entzungo dugu den urteetan, zuen ustez? Ea idikitzen... Ustez, ska ez da bate bukatu, behia. Ez, seur. Baina, bai, entzuteko prest dela, seur, baina justoki, berda, atera... sobera entzuten du, ustez entzulea dena entzuteko prest da, eta gero hautatzen du, baina behar du parada ukan, ska ez den Badira beste zerbait. proposatu gauza ezberdinak. Gero bakotxak hautatzeko maite duena eta nahi duen entzun. Eta hortara juten garen, Diabolo Kiwi bezalako tale batekin, jakin ez leheno, zer ziren esne beltza, hola, esne beltza, untza, hori da. Eta esi ingo duena, ortengo egurratzen kantua, adibidez, ara, euska behiz. Zer nahi du, hasten gaela beste zerbait entzuten? Bada bide bat hor hartzeko, toki bat hartzeko beste zerbait egin nahi duten entzat? Zertan gira, zuen ustez? Gero behar bada ezberdintasuna zer den sorkuntza aldetik eta sustut behar elkarteak antolatzen dituztelarik gaualdiak ze eskaini nahi duten. Zori beste gauza da eta nire ustez agertzen dira hainitz eta hainitz taldea hainitz gauza ezberdin egiten dituztenak, baina atik ikusten duguna adibidez udan. Behar eskaintza aski murriztuagoa da eklektismoaren aldetik. Deren afitxa buruen inguruan. Batez ere. Ega lehen taldeak afitxa buruak entzin. Gero bikain alitaik ikustea uda untan, Diabolo Kiwi ez dakitzen bat egietan, afitxa buru, bam, simpleki. Zer zen bisai hori leire, ikusi ditugu, eta badira kamerak, eta zein zut. Egon dugu repei bat ikusteko zure burua eta teoriak aterako ditugu. Berroita lau minuta hor gelela, Josu gian presira? Bai. Presira? Bai, espero, ikusiko. Goazen. Ixo Facebooken da ere. Utzi mezuak, oharrak, galderak, ixuren orrialdean. Gauan, Josu. Gauan, Matin. Gauan Diabolo Kiwi. Gauan gure teknikalari maitei. Gauan kanaldudeko ikuslei. Gauan radio kulturaren entzulegoari. Gauan ama txipantxika. Gauan aita txipantxo eta sustut. Gauan ama, telebistan pasten izazkenean. Bai, arte irratian hain nintzen, ez da ber fama, ez da ber gauza azkenean. Eta bai, bakizie familia guztietan bada olako
lehiaketa bat, ze aurtiki pastuko da lehenik edo engukari bat edo telebistan. Ebe ni naiz, kusi guztien aintzenetik. Nik dut ukanen ondoko famili bazkarian bi aldiz deserta eta ezaiek. Kanaldu da ez da ITB, kontent alere. Lehen tiroa botaia kanaldu deri, segitzen aldugu. Berriz hasini zaila izan da berriz hastea kronika baten idazten, ohitura galdua nuen eta nire bada telebista, beraz stresa pixkat bat dut egereiteko. Baina hasteko diaboloki, ez du ere stresatuko, ez digu edo hasteko, ez dut lan dirrik ustez hainitz biziko diabolokiuiren fanbeizarekin. Diabolokiui, erdi funk, erdi pop, erdi rock, erdi ska, lauetan. Lehen hitz jokoa, egina, kalitatezkoa ez, baina egina alere. Beraz, kronika honen idazteko berriz hartu ditut bene ohitura honak kazetari kronika idazlekitzik agarri on bat naizenez, eta sinpleki, Google, Facebook, diabolokiui. Eta goizuntan joan nizta ikusten dut, Julenen urte betetzea, zorionak? Zorionak. 18 urte mundua janen duzu, Eta ez, gauzak zinez. Zaila bilakatuko dira, oain arte zentzuten ginuen, hain gaztea eta hain ona baterian, joko fina du, ez dakitze. Oai, fini, eta adinaren aitzakia, ez duzu gehiago eta zertaz hartuko gira. Hainitz esperantza eman ditugula zure baitan, eta azkenean, ez dituzula hainbeste bete. Julen bateri munduan izanen da, nola ezan, Ben Arfa izan dena futbolan, Jospin politikan, edo Patxi López Euskara hizkuntzarekiko, edo esperantza piztu duen pertsona bat, baina azkenean ez dituenak bete. Bainan, sustut, entzuleak ikusleak, esperantza ez galdu. Zenta ezautzen dut mutiko tiki bat. Tikidanik ortofonistek erraten zakoten ez duzu sekulan lan edo eginen ofizio bat nun mintzatu behar den pertsona initzen aintzinan eta hor dugu gurekin. Matin Perez. Hori, eta gainera, zenbat ofizio sortu dira, zenbat ortofonista instalatu dira Ipar Euskal Herrian. Zuri esker beraz, haien partez, mil esker. Segitzeko, beraz, goazen, tirua Julen eta Matini egina. Txaleire. Zeberri eskuin aldean. Googleizatu zaitut, arratsalde honetan, simpleki Googleizatu zaitut, eta lehen 3 orrialdeetan bideo batzuk ikusten dituen Top 10 Euskal Herriko kantari oberenak, edo Top 10 of front women leading their bands to the Hall of Fame of Rock and Roll. Horako gauzak, baina jautsiz, elgarrizketa bat ikusten dut. Elgarrizketa tiki bat, irakuriko dut, botasti pixkat. Ea, zebaden jateko elgarrizketa untan. Usten izi irakurtzen, musika esi gazteik, konkurtso batzuk irazitu, bikain. Eta hor, ama bat korala bat bazuen, ama kantaria, ama musikari, ama ez dakitze. Ez duzu mereixmendu izpirik, zira bizkat nola ezan musika munduaren Jean Sarkozia, edo behar ba adibide urbilo bat, David Halide, simpleki. Baina ze uste duzu? Espantuka, hor, telebista intzinean. Ni adibidez, olako pertsona ustel baten izaiteko, eta olako gaiztakeri falsuen idazteko, talento handi batekin, egia egan behar dut, humiltasun bizka batekin, olako pertsona bat erabaki dut bakarrik izaitea, eta ene gurasuek ez didate lagundu, bakarrik egin dut ene bidea izaiteko isoren kronikalari titulara. Bakarrik, ez ginen hainitz bide hortan egerriteko, ni bainintzen bakarra hori izan nahi zuena. Baina hasteko hor niz eta erabaki dut bakarrik. Leire, Julen, ados, eta bakizu ezer. Amaiur eta Aianderi buruz ebe kritikarik ez. Zendako, zenta haien artista ibilbideak zentara eraman dituzte, bata idazten ditu gauzak eta besteak basua jotzen du. Ustez, aski sofritu dute hien bizian olako autu baten egiteko ez du balio gaiztakeririk. Atxik Amaiur, atxik Aiande. Untsa joanen da zuen ibilbide artean. Bukatzeko eta maite baitutola bukatzea, simpleki Facebooken nintzen hor beti diabolokiuiren hori aldean eta soiten dut, piskat nola CD-eskribapen ezagituten egin taldearen zat. Kusi dut, aldatua izan da, martxoaren 16an ez bani zoker, nintzen, egia pastu da, alere irati irakustokiko kontzertua, piskat gauzak aldatu dituzte, hasten iz irakurtzen, talde bat, garazi aldekoa, diabolokiui, funky, ez dakitze.
Leireren boz liluragarria, Julenen joko fina, eta hor ere, komplimendu guti amaiur eta janderen zat, gero. Hori, zuen artean moldatzen ziste bibazuek asteko deskribapen umil horren zat. Eta sustut bukaeran bada esaldi bizike polit bat, eszenatokira igotzen ziste, plazera emaiteko bainan baita ere hartzeko. Ze polita den hori. Zertzen dugu? Bai. Kasik berdin da iso emankizuna, ez da berdin. Eszenatokian emaiten duzu eta hartzen duzu, baina nik atik ison nahiago dut banatu bildu baino. Esker. Josuri entzuten genuen gure sasoi berriaren zat, ere lehen kronika zen. Zama demora, 10 minuta baitugu bukatzeko, bakizue aparte tekniko bat eten da, beti, bai, daz? Garaian. Baspaldi. Siur. Zaiti tekniko hortan aipatuko dugu ze instrumentu, lebitzen duzuen, norkin hasten gira, ulan, leire? Leire, ale. Leire tekatuan zira eta botzan baduzu zeit berezi? Pedalak, deus? Deus. Hori gira. Entzunut botz bat erraten bere botza janik berezia da. Hori da? Bai. Tekatuan, zer duzu? Beraz, badut, errepiketan eta badut Yama aski zah bat eta korg tipi bat. Bai. Baitut bi teklatu horiak. Eta hor adibidez, eszena hundiak eta egiten ditugularik, zitu nilaka egin. Justut bat, bakaka. Hor, banuen beste klavier bat, zer zen? Zekit. Ebe jolan bat. Bai, jolan bat. Jolan aski handi bat. Eta korga. Biak. Gero ez dut pedalarik, badut justu sustain pedal bat, baina... Nora pasten da, hor, baituzu soinu ezberdinak, zuzu dituzu sortzen eta gero sartzen, dola? Do janik badira... Deia bahnean dira, eta gero badira kombinazioa hainitz, badira zemakiak, letrak, eta hola, berda eskatu pixkat, Julenek hainitz laguntzen du hortan, gainera. Eta gero dena idatzi, baditut pompa tipi batzu hor kolatuak ene gauzan. Zer idazteko adibidez soinuak? Bai, aldaketa guziak, noiz behar dituzten aldatu gauza guziak. Zenta soinu aski hainitz erabiltzen ditugu, beraz behar da dena idazten dut ezakite. Eta hala. Besterik ez? Ez besterik ez. Julen? Zoreletik bateria nahi zira? Bai. Botzan ere? Botzan deus ere? Boz. Ze bateria mota duzu? Ebe bateria bat egurrezkoa. Lagu pixka batekin. Hori da. Leheno niozekin nahi zinean, hor gego, stoner rock edo lako... Joka? Bon. Hor funka egiten zuen gago, adaptatu izan behar duzu, dakit... Ebe adaptatu baino, bai behar kendu ditut gauzak, en fait. Hartu dut minimoa. Justu hori. Eta jokoa, zure jokoa aldatu zu? Piskat edo jotzeko manera nahi dut. Hipster bat bezala erantzuten ikusten zitut. Edo behar bat azkarro, edo ez dakit joko zinez ezberdin bat da? Bai, hala ere bai. Arjunt ezberdin bai. Nio hauzekin emaiten ditut bulkiezak eta zaugarri honan. Bai, laguntzen du sortzeko momentuan eta gauza gutiago emaiten zinez eta horretu dizilean errepiketan irunak aginelaik, banituen lau edo bost zimbala inguruan. Bai. Eta bai, sobera zen. Hor badut zimbala bat, bakarrik. Bidaiatzeko aixo beki da ere. Auton leko guti hartzen dut. Ez du gaipatu hori zurekin leire, baina zuk ere baituzu, izan dituzu beste talde bizik ezberdinak, funkatik neko jun. Zerbait aldatu duzu, nola akomodatu zira estilo hori beziki botzaentzat, prestatzen dut? Beste zeit atxan berda, zeit berrakit beroagoa dola. Leheno ari zinean kapela talde batekin sortzenaka uste dut? Bai. Eta binaka gitarra batekin. Bai. Hori dezen saioaren kopia bat da, dut gira. Hori gira. Ego nahi nuen. Ez saio zen bat. Hala?
Bero, hori gana nuen. Ale! Gauza bat aldatzen da, Botzean, bai, botzan, beste teknika batzuk, sortzi ginelarik bai hori seur, zenta sortzi botza kapela, lere behar da talde soinu amankun bat atseman, beraz ez duzu behar duzu kantatu, baina behar duzu kasuman ere behar zira horrekatu besteekiko, zenta hainitz ginen taldean hor beraz bakotsak indahak egiten zituen. Gero hor beste bikote horretan soinu bat, hor ez dakik nondik heldu den. Beste bikote horretan ez bortxaz, zenta bi kantari ginen, bi kantari aski, bakotsak bazuen bere parte aski potoloa, beraz botza normal ateratzen zen hola. Hor ere lasatzen zira, aizira entzun dugu akerrapiko lajetan lehen zera da hori. Kantoren bukaeran, ez oiuka, baina nahiko azkar haritzen, eta hor? Bai. Bo, bai. Alatzen dut, zekit? Ok. Ez, ez nula bortxaz hori egiten beste taldeetan, zenta ez nintzen bakarrik. Hor ere badut leku hainitz, maite dituzten gauzak edo pixkatu joiteko sentsu guzietara, tal ere badut paradaise gehiago. Gure makizuna bukatzen ari da, betiko galdera bukatzeko, nun entzuten dugu jabrokiui, nun eta nola? YouTubeen, badoken. Badoken bakigu, Facebooken ere, eta istante beste kantuak. Bai. Istante, Zerbaitanik atera gira. Joan internetera. Urrengo proiektuak zer izango dira jabolokiuirekin diska ateratzen da, kontzertuak itea, Saborski? Kontzertuak, bai. Edo bada beste zeit, sorpresa bat, berba? Zanen dira sorpresak guseu. Leire. Ez, me segurda izanen dira sorpresak. Eman ditugu bai bi kontzertu basoa intzin. Basoa noiz da basoa espalitzen hori? Iretzat, bai. Bi kontzertu basoa intzin, kotan ditugu noiz nun? Nafarroaren egunan. Nafarroaren egunean, zer bai dutan? gorrin. Zer dutan? Amajet, behatzi. Bigarrenik ari gira. Beraz, zakita. Entoriko gira askiko izin kase. Eta lehenago ari gira Donibane Garazin korrikakari. Bai. Apirilaren 6an. Egiazko korrika da. Korrikana ari dena, horretik pasten da. Badira beste ata batzu? Badira bat duzu egan nahi? Ongi grazne bat dut? Leireko badu? Leireko gean bat ditugu. Hala, badira. Ez da hiru iso emankizuna da leire konfidenzial. Ez badira. Zuen segitzeko Facebook, Twitter, Instagram. Yeah. Twitterren magira? Ez gira Twitterren ez. Baina Instagramen magira. Instagramen, ziste. Bada, gure emankizuna horretan uzten dugu, berba mezu bat zuen fanentzat. Ebe bikainak ziste. Eta ala, senditzen dugu maitasun hainitz. Eta, voilà. Bikain hori nahi nuen. Nengo dugu usuri. Bai, aterako da, ez da azken aldien zuten dugula esaldi hori. Bai, horretan uzten dugu gure mankizuna, laizter amajak baitira. Mil esker zuai, Janik entzuleak eta ikusleak, kronikalariak Josu Gien eta Sherminik Kamblon, lehen aldikotz, horretan dugu ere biziki ongi demeratu dela. Bai, zeluma. Noski, Radio Kultura, eskertzen dugu, kanaldude ere, Frank Ordena, Aiande Ordena. Badugu maia ere hortik lagundu duena gauntan mil esker, eta noski Katxin eta Matio ere, eta noski zuek biak, eta Diabolokiui. Mil esker. Eta nik haten dizuet, norki elduden hilabete arte, bigarren, emankizunaren zat, agur guzieri!